Ozeano barian erdixean dagoen artxipilago ezagun bat da Hawaii, Ameriketako estatuetako bat, hain zuzen be, eta onduan dakoten 3 protagonista gane oteko aukeria eduki daue. Zalde hon, Irikote? Zalde hon. Bueno, ja, honezkero pasau da denporatxo bat, baina zea porekin etorri zinen jandik, zelako esperientzia izan zen, nengoa? Ba, nire partez, espektatiba danak kumpliruta. Izan da viaje bat, beratzekatula bizita osorako eta muy recomendable. Hori da, ez da, azkenean hori, meretzi urte ukitxa Hawaiiara fatia lagunekin, esperientzia jota politxa izan da. Zelatan Hawaii? Bueno, ideia nik ukin hauen, ja ondara urte eta piku, bueno, azimaz, TikTok bat ikusin hauen tipa batena, azaltzen zagoela pixkat, Hawaiian egon zala voluntario bat itxen, azaltzen zagoen pixkat bere esperientzia eta zein zagoen horra fateko. Eta, bueno, komentan utzien pixkat ametxe eta ikerrei zein zan ideia, eta bixak esan guztien hori, presta zela fateko. Eta gero, ja, 3 € batera hartu gauen voluntariak eta lako gauzak ikotzen da bien web horri bateko suskripzioa. Eta hortik ja hasi ginen Hawaiiko voluntario ezberdinetara bialtzen solicitudiak sartzeko, hori. Eta gero azkenien suerte auki gauen behai, eta azkenian Oahuko voluntariago batek esan zuzkun baietz eta hor egon gare hoitzen udan. Urrin dau Hawaii, askotan mapan ikusi bestu egiten. Konexioak eta hegazkinean, zela jauza jara? Fateko bastante ondo, 20 piko ordu izan ziren. 26 ordu ginen fateko. Hueltia izan gogorra. Hueltia 59 ordu guztia, gaina eskalekin tadan. Izan una matada, gainera hor egon hostien hilabete bat. Jodido, baina bueno. Eta bueno, faterako ondo, euki ginen eskala Frankfurten eta gero Alaskan. Eta Alaskan egon ginen kanpoan ordu eta piko, así que ondo, guapo egon zen hor egotia eta holan. Baina gero hueltian, huelta izan zen gogorragoa, 59 ordu izan zelako, baina bebai, euki ginen eskala Seattleen eta Frankfurten 7 ordu, eta gero hueltian Madrid eta Madridetik Gasteizera autobusien. Eta hori izan zen ja txarrena. Baserri edo granja baten ibilizai lanean, ez dakit zelako lanak egiten ibilizai? Matu zuzkuna da hor loitzeko lekua eta dana, eta guk itxan gabena da horko lanak. Eta gehien bat izan zana da guk itxan gabe lanak jardinerua izetia. Hasieran itxan gabena gehien bat bedartxarrak eta holan kendu eta landara berrixak hor dau frutat oso konozidu dela la fruta del dragón. Hor eta egon gitzen landatzen eta hor dagoen gure jefiakin egon gitzen laguntzen osean etxe bat konstrukzioan eta hor da bastante gauzen gaben. Eta azkenien bastante erresa zan, bedartxarrak kentzia, zulo batzuk itxia, eta gero berez konstrukzioen belagundu bigaben, baina bueno, hor ez euskun eskatu laguntza larri, ondo, bastante erresa da. Egunean 4 ordu, eta gero, aprobetxetia. Bueno, ipitezaben voluntarixau pagina ofizialen, ipitezaben, imigabe lan zi egunero 5 ordu, baina ingabe bakarrik 3 aste egon garenak, lehoko astien bakarrik ingauen 2 ordu, uste dut, lehoko egun batzutan, emasotzen hasieran kaina, badar buena impresión, sobre todo, baina gero ja azkenengo 2 astietan bakarrik 30-40 minutu itxengan, ordu beteko mucho. Gure asmoa zen hori, hasieratik inbierbazien 5 ordu, gu preso bazen itxa 5 ordu, solo que esatzuten alen, jefia zan bastante, sin más, zan bastante pasota eta oso jatora zan, eta hasieran ikusi zauen kainasko sartzez etzegula, eta azkeneko hastien be, gero bera justo pira huin bizan, ez da ize, eta dauzan de puta madre gurekin, eta hori, ordu bat inlan, eta libre. Orduan inguruak zauketako, eukio zuen denboria sobran. Oahu Irlan egon zai, ezta? Bai. Egiten dago pelikula batetik irten dako zehose, da jota koloretsua, da dena berdia, urdina, ura da kristalinua, eta da hori. Egiten dago gezurrezkoa. Ni gertatu joaten izan da hori, askotan fantoki batera, eta sartutu be espektatiba larreiko, eta gero igual, oso guapo, baina apurua txaskillo. Hawaii, como te imaginas Hawaii, gure kasuen nolan izan da. Mendixa jota berdia, playa be paradisiakos, gaina guk eukidu bastante suerte gure aldizia, hor aldatu itxen da holan bastante, eta suerte eukidu en general, oso ondo. Artxipilagoa da, irla bat baino gehiago dira, baina zuek bakarrian eusai edo mobiltzeko aukera ikeukizu, Ez, aukerak bazazen, baina garestixak ziren, así que ez gare mugitu. Gu gaztiak izan da low cost maximum pagari, Irlan, aukeratu gaben irla politxena eta horre gotia. Horre goiti bera ikusi dana. Oahuun dagoen irla osoko gauza danak, bai playa, kalak eta mendi danak, hor ikusi indutxugu. Horre azkenian bakarrik inda, bain gutxi lana, eukitzen gaben gero egun osua uretako bakarri eta hortik itxeko bizitak eta orduan dan aprobetxagoan. Eta Irlan bertan, zela mogu zai batetik bestela? Justo nik ikusi nagoen interneten, $80 pagauta zaukotula hilabete oso baterako pasajiak gratis, eta esan gauen, zelan hor ezin gauen alkilau kotxeik ez ezebez,
pagaban $80, eta gero bastante ondo, justo egon nintzen mira, eta estatu batuetan en general dau bastante txarto autobusan asuntua, baina irla hortan bastante ondo dana, konexio danak bastante ondo, eta toki danetara zinen heldu, igual bai, bastante ordu pasau da autobusien, baina bueno, sako nilete bat, osake arazo barik. Ametxek esan dago irla politena dela Jawaikoa, ez dakit, zuetako bakoitzantzat leku politena irla hortatik zein izan den? Ba, nire ustez politxen esan da ez tegu etu jeben, mendixa, esan da bela dela Oahu osoko mendirik peligrosuena, eta guk hau hasi, igoten, eta hor zazen biztak ikusten zen ja irla osua, eta hor azkenean, beste, dau dana oiana, ikusten zen hortik goitik dana. Eta zen una radio de militar, ondala 1940koa eta hortik ikusten zen kriston biztak, orduan niri hori. Niri guztu jaten asko bai, egon ginen Kokoasjet dela trail bat, eta nire hori asko guztu jaten, eta goitik ikusten zen dana. Eskina baten zamen Honolulu, eta gero eskerrian zazen rollo herriko kostaldiak eta hori bai izan jota politxa eta hori asko guztu zitzaidan bai. Ni ustez ikerren berdina hori, mendi hori ni ustez izan pasada. Honolulu aipatu duzu Aitor, ze benta osatu da hiriburua? Ni ustez Honolulu da hiri oso politxa, baina nik ikustetarako Honolulu como jota hiri koloretxoa eta holan, ez? Adibidez gero, bueltan egon ginen Seattleen, eta Seattle zen jota grisa eta holan. Eta Honolulu zen justo kontrakoa, zaukon milaka palmera baleko guztitatik, zazen lore pila bat, eta gainera hori, eta hori emuten dut como kolore pila bat irisai eta hori. Eta gainerako ondartza, daz, eraikin handi, justo igual, eraikin erraldoi bat hemen, eta 5 metrotara dakotzu ondartza dela jota kristalino eta hori, hasi hori. Da, nire ustez da jota politxa, baina gero, zazen bai beste perspektiba batzuk. Ez, nire beste jatela guztau, bai guztau jat, baina gauzia da, horri jabate bat egon da, ba, klar, esazak ja, oitzen zare ikustera, ja, holan, kriston oianak, kriston basuak eta dana, kriston mendixak eta holan, eta garazkiena sartzen zaren mazen ciudad, eta hortaz, berak esan duen bezala, kriston torriak eta bar, orduan ja... Bai, aukeran igual bestea politxa bazta. Hori da, baina hasi bai, gustora. Eta gaztiak izanik, parrandarako tartea hartu zuean, zela dau, kontu hori? Bai, ba, bueno, hor gari adin txikikoa, estatu batua da orduen, alkohola lortzeko bastante erasoki gauen, baina ingauen lagun bat, azkenean lortu gauen alkohola kostata, baina lortu gauen. Eta, bueno, beste espentza urten ginen larreiko, azkeneko asteukara bai urten ginen, eta, bueno, hor urten ginen. Hor diskoteko baten plus 18 badaz batzuk, ez dutun alkohola saltzen, baina, bueno, gu ja eran gauen lehenau eta sartu ginen. Eta Hawain, ze jaten daue? Bastante, gu esen pentetan hori, bastante fruta ez da gize, eta heldu ginen, eta lehenengo egunetan bai daz postu asko frutanak eta holan, eta gu hasieran motibauz, hartzen fruta bai dau, egiz esan da hor bai dau oso goxua frutia eta hori dana, bastante haragi be bai, baina, gu gaztia gare, ez dago mucho presupuesto, eta bueno, lehenengo egunetan hori, jaten gomen fruta asko, haragisa eta ez da gize, baina gero ja supermerkautik low cost. Ingles maila, zela moldatu zai inglesakin? Ondo. Bai, ondo. Hone bixak, beste viajekin delein eta holan, daz bastante bitxutan. Nik asko ez da egiten inglesez, baina hori okiot oportunidadia hor azkenean, zelan euskalduna garen, guazenean playetan eta bar, ikusten gen zagoen turistak, baina sentu diferentiakin, bai galdetzen zuzko nunga egitzen, orduan ja, batekin hitz egin da bestiakin, eta gero jefiakin egoten hitz egiten, orduan ja, emataz ez, baina praktik dauz inglesa. Bai, hori ez dugu komenta, baina hor turista gelditzen flipetan euskeriaz. Osa, baina, ez da gizien bate galdetu zuzko. Az nungua ginen, ez da gize, igual, bidaidanien, 15 pertsona gero, bai. Kuriosua. Munduan beste puntame bak izizeo, seguri buruz hori. Bueno, eta lehenengo aldixea da, holako mota ontako viajeak antolatu duzuna, edo? Ni justo aurreko udan egon nintzen bai Kenian, beste voluntario bat ditzen, baina ezberdina izan zen. Ni hor bai ditzen nahuela lan gehiago, Hawaien baino, baina hori, bai beste esperientza politxa, horra bakarri fan nintzen. Gero hor egon nintzen Alemania artipa batekin eta ingles batekin. Eta gaur egun modan dau, hola viajetia, modu voluntarioan eta lan honek itxera. Zeuen esperientziatik, zela animoko zekei dudan dauen hori adibidez? Nik egitzen bat dira, beti ikusi bida ernola doien, baina izaten bada bai Hawaii edo beste zozi. Nik esango notzen fateko, gehien bat lagunekin, zen bidala esperientzia bat bizitza osako beratu jakona. Eta, sobre todo, dela oportunidade hon bat, adibidez, jendiak, esan dagoena, ez dakoela diru asko, lo que sea, gu fangare Hawaiiera. Eta fangare bastante, esan duen bezala metxek low cost. Eta, aun hasi, egon gare hor hiru aste.
Voluntario lanetatik, zeuek oin beste lan batzutara, baina kanpora zoez, Amets eta Aitor, ezta? Bai, bueno, gugaz lehen karreran, ez da ezagutzezun, eta hor urtero inbeu bidaien bat, eta justo gaurten 3. urtia bidai luziena goiez, Korea eta Indiara, 3. Egon bigare Korean segulen 7 aste, geroko berdixen aste bat dela como de descanso, aste bat libre, eta hor ja bakoitza doie gure dagoen tokira, Amets adibidez doie Vietnamera eta nire Tailandiara, eta gero goiez beste 5 aste Indiara. Oso ondo irikote, mila esker guretako tartea goitiagatik. Zuri. Zuei. Ondo segi, gero arte. Bai. Agur.